Bueno, nahiko urduri. Urduri zentzu honian ikuste dut, Egia da, eskertuak bai sentitzen garela, ez? Guretako, konturatzen gara badala gure meritua izan da, meritua ondizia izan dara, eta gainera oso pozik gaude, 25 urte elkarrekin egoteaz, eta Eibarren horrelako ospakizun bat bezala egitea komia tartean eta aukera izatea untzan jotzea San Juanetako praren barruan eta omenaldia, eskertzen da eta gustora hartzen da. Baina, horrek ere egiten du horrelako nolabaiteko mugimendua barruan, Nik uste dut, 25 urte honek, hauek, bizen ditugun guzti hauek, eta Eibarko, udala kasunetan eta jendearen inguruan ere bai, hori jasotzeak ere polita dela, orduan. Espero dut, lortzea olako balantzatxo bat, gure erosotasunaren artean, eta azkenean, polita delako norbaitek nolabait zure ibilbide oso bat omentzea. Bai, nogula horra postu txiki bat, edo, plus bat gehiago, ikuskizunan aldetik, beste argi batzuk eta olako gozatxo batzuk, prestako ditugu, egun berezizia izan da, eta apur bat berezitxu haue izateko, eta, hortxe dago. Ez dugu, egun arrunt bat izatea nahi bez, eta, ez dugu, egun berezizia izan da, zehose berezizia prestabiarra dekagula. Azkenean egia da, guretako gauza bat berdina dara, eta gu joko dugu guk egiten duguna beti, leku guztietan. Bai Untzagako udaletxe plazan, bai Itxuretan egiten dugunean. Baina, girua nolabait izan daiteke desberdina, eta zuegana doian jendia, ikustera doian jendia behar bada ere desberdina da, eta modua ere behar bada desberdina da. Baina gure jarrera beti berdina da, Azkenean guk hau dakigu egiten eta hau dugu maite eta orduan hau erakusten dugu. Lekuak badaukaz erakusia, baina nik uste gehiago jendearen ikuspuntutikan guretikan baino. Azkenean nik uste sekretua dela taldekidearen apur bat tempuak eta mantentzia eta horiek konpartitzia, eta horren arabera aurrera etxea. Bakoitzan beharrak eta pixkat kontutan eukitza eta hori. Bai, eta gero dinamika ez galtzia, ez dugu geldialdirik euki. Dinote beti egon gara astean behin edo, ez bada astean behin bitan edo, batzutan igual oportxoak hartzen dugu, baina ez da paroi bat olan, ez? Egon, ez? Beti egon gara dinamika baten, ez? Edo esaiatzen... Bile ez gara geratu inoiz. Bile ez dut uste geratu gara nik inoiz. Ez oporrak igual bitarte edo ez dauzela kontzertua, igual hartzen dugu paroitxo bat, baina, segidoan gaude berriz ere dinamika, ez? Dinamikatxo horretan, beti, erronketan edo kontzertua direla, edo disko bat planteatzen da momentuan, ez? Ez gara egon igual sekula lehenengo mailan, eta horrek ustot lagundu dut oskula, bebai, gure trena gure abiaduran mantentzen. Ez dakagun makina forzatu beharri, ez? Bai, hori gure ritmora ebile gara beti. Horren ikuste dute asko laguntzen da, eta hori igual jatxu zen hori, igual, talde batzu igual bai sentidu izan da, de momentu bat igual presiño bat, igual lehenengo maia bestera batera bitzen dionak, baina gure kasua ez da hori. Gure martxan eta presiño barik, eta batez be bidei hori gozatzen, ez? Hori da importantiena. Galdera zaila. Bai, aizaia. Zelako familia? Zelakua ez da ditu, osea... Ja, ez dakiz aukera daude, baina nik horreza ikusten dut, ez dakit, gertukoa, ez? Nitzako azkenian ere familia zarete zentzutan, gertukoa zarielako eta elkar zaintzen egon garalako urte askotan, ez? Horrek ez dago esan nahi askotan, gure artean ez dagoenik, gauza desberdinak, egon behar direlako, ez? Egunerakotasun bat mantendu dugu, orduan beti gaude bata bestearen onduan, eta intensidade gehiagokin gutxikin, baina beti gaude hurbil. Orduan hurbil egote horrek, famili lagun egiten gaitu, ez? Netako badago esplikazio polido batzutan, ez dakit ondo esplikauko duten, baina sensazio badago jende bat gertu sentitzen dozunean etxean sentitzen zarala. Holan, goxo zaudela bezala, emoten du hor, edo zer gauza gertatu ezkero ere, gertatzen denarekin badaukazu horrelako babes bat, ez?
eta nik sensazio hori badakat, orduan hori danetako familia izatearen zentzua. Bai, hori gure honena ematen saiatuko gara beste behin, beti bestela, eta bueno, berezia bai izango da pizkatxo bat noski Eibarren delako, sorpresatxo ematera igual badaukagu, noski baietz, a ber, bai. Baina bai, guretzako ere pizkat berezia noski bai dela. Eta gozatzen saiatuko gara. Eta gure momentu hain eroso horretan erabat gozatzeko saiakera handia egingo dugu. Gero beste guztiak ere gozatzeko nolabait, espero.